Marabilak Bizi Fest Iruñan antolatzen dugun bizikleta eta musika jaialdia da. Bigarren edizioa egiten duguna eta biltzen gara hemen ikusten duzuen bezala basotxoan eta zeharkatzen ditugu Iruñeko kaleak, parke eta plazetan DJ musika jarrita eta Iruñerriko bizikleten estena elkartuz. Zergatik egiten dugu hau, begira, nik uste barrutik sartzen zaigulako edo egin nahi dugulako, ze azkenean alako erokeriak egitea askotan esatu zu, zergatik egiten dugu hau eta esatu zu, ez du inolako zentzurik. Baina alakoak sortzen dituzunean komunitatean sortzen den grina, ilusioa, indarra, handia da, eta horrek sortzen du ere karro berriak, triziklo berriak prestatzea, maillot berriak egitea, banderak, ilusia sortu, punto more berri bat egin, hau da askotan, eta nik uste Euskal Herrian askotan sortu da, halako beharra dugu, halako erokeriak sortzeko gure komunitatea astintzeko. Jendeari esango nioke txirrindula dela gaur egun dugun simbolo politiko garrantzitsuenetako bat. Biltzen dela txirrindularen inguruan ez da borroka, hiri borroka asko, aldaketa klimatikoa, desaskundea, kulturere borrokak eta nolabait gauzak desberdin egiteko modu bat, kapitalismoaren kontra ere joateko modu bat. Eta ere jendea biltzeko beste modu berri bat dela. Orduan, guk esan duguna da bizikletaren barruan daudela ez da borroka asko eta horregatik ematen diogu ere garrantzia horri.